Nire ustez biztakoa da, ez gaudela geldi, ez goazela atzera, aurrera goazela, hobera egin dugula, baino ez dugu egin nahi eta beharko genuken haina aurrera. Gaur oraindik justizia administrazioan oso ezagunak diren helburuetatik egon urrun gaude. Alegia, hala nahi duten herritarrek euskara hitzez idatziz erabili ahal izatetik edozein prozedura judizialetan, justizia administrazioko edozein testu ingurutan. Horretara iristetik urrun gauden bezala gaur oraindik auzibide bat edo prozedura judizial bat hasieratik bukaeraraino euskaraz egitetik. Europako Kontseiluaren, Europako eremurriko hizkuntzen jarraipenerako batzordeak, eta batzordeak ala proposatuta Europako Kontseilua berak, behin baino gehiagotan bere ebaluazio txostenetan adierazita dauka, Espainiako aginte judizialaren legean aldaketak egin beharko liratekela, zertarako hain zuzen ere bermatzeko gaztelania ez den beste hizkuntza bat ere ofiziala duten eremuetan, gure kasuan Euskadiko Autonomia Erkidegoan euskararekin, hizkuntza hori, euskara, ezagutuko duten eta jakingo duten epaileak, fiskalak, idazkari judizialak eta abar bermatzeko. Horretarako lege aldaketa bat egin beharra dagoela, diodan bezala, Europako Kontseilua berak esaten du. Halakorik ez da egin, hemen nire ustez esan beharra dago, zoritxarrez, Espainiako aginte judizialak hizkuntzen koofizialtasunarekiko jarrera proaktibo eta sustatzaile bat eduki ordez, errealitate horri bizkarra ematen dion jarrera bat eduki du. Orduan, hor badago legeriari dagokionez zerbait konpondu beharrekoa. Espainiako justizia administrazioari berari dagokionez ere, edo Espainiako administrazioari dagokionez hobeto esan da, jarrera aldaketa bat baita ere nire ustez nahi eta nahizkoa da.